Haupa, kaixo Joseba. Josu Ozaita naiz, antropologoa naiz, eta gau beltzaren inguruko ikerketa egin berri dut, eta pixka bat horren inguru hitz egingo dugu gaur. Antropologok ikertzen ditugu errituak, festak, ohiturak eta halako gauzak, eta ikuste genuen egun honen bueltan, azaroaren batean da urriaren 31an bueltan, aldaketa batzuk gertatzen ari zirela, ez? Azaroaren batean Santu Agustin eguna pixka bat indarra galtzen ari zen, eta gero urriaren 31an ikusten ari gara gazteak eta nerabeak eta Halloween ospatuz kaleak hartzen ari direla. Gau beltza edo heriotzaren inguruko ospakizun hauek oso aspaldikoak dira. Kristotasunaren aurrean ja bazeuden egun hauen bueltan ospakizun batzuk pixka eta heriotzaren inguruan, hausnartu eta heriotzaren inguruan lanketa egiten zutenak. Ondoren, 8. mendean, kristotasuna jarri zuen egun honen gainean Santu Agustin eguna, arimen egunak eta hildakoak oroitzeko egun hauek, ez? Gero, Halloween ospakizuna etorri zen egun honen bueltan, eta Irlandan eta herrialde zeltiarretan ospatzen zen. Irlandarrak joan zirenean estatu batuetara eta orduan pixkanaka estatu batuetan zabaltzen joan zen eta bihurtu zen bertako simbolo bat edo. Eta gero globalizazioa eta pixkat kapitalismoaren ondorioz mundu guztian zabaldu da Halloween festa. Ikerketa honetan zehar ikusi dugu adinekoekin egon gara eta beraiek kontatzen ziguten beraiek aurrak zianean ospatzen zutela halako ospakizun txiki batzuk edo bihurrikeri batzuk kalabazekin, ez? Eta zan, bartzeteteken kalabazak hartzen zituzten, labana batekin ustu, arpegi forma eman, kandela bat jarri, eta gero bideskinetan jartzen zuten jendea beldurtzeko. Hostia, Aitziber, zer sustua. Hau da Aitziber, topaguneko langilea eta pixka eta idakudeatzen gau beltzan inguruko ekimen diferentek, ez horien artean ikastarok eta halako ekimenak. Gau beltza euskara eta naturarekin harreman handia duen festa bat da, baina bestelako beste balore batzuekin ere, ez? Azkenean guk jai bat berrasmatu nahi dugu, balore konkretu batzuk erdigunean jarriz. Euskara, gazteria, komunitatea, naturarekiko harremana, berdintasuna, ez? Azkenean egun gizartean indartu nahi ditugun balore batzuk sustatuko duen jai bat antolatu nahi dugu. Eta balore horiek jorratzen diren bitartean izango da gau beltza. Eta bestela ez da izango edo bestelako festa bat izango da. Gure helburua gau beltza ahalik eta herri gehienetan ospatzea da. Guretzako oso garrantzitsua da jai eredu jasangarri bat izatea. Horretarako plastikozko kalabazak adibidez saihestuko ditugu eta etxean dugun arroparekin mozorratuko gara, ez? Trapuzarrak, dagoeneko erabiltzen ez ditugun arropak, saku bat, baina azkenean bakoitzak erabakiko dau nola joango dan jantzita ospakizun honetara, ez? Adibidez, herri batzuetan aurpegi estalita eramaten duten, agian horrek ematen zaituelako indarra, bai bihurrikeriak egiteko edo bai albokoari sustoa edo emateko, ez? Askok pentsatuko dute agian gau beltza Halloweeneri bakarrik izen aldatu diogula, euskaratu dugula, baina besterik ez dela. Baina, jatorriz ospatu egiten zen festa bada, ez? Ospatu egiten zuten, beraz, ez dugu guk ere orain ospatuko, ez? Eta azkenean ikuste dut, gau beltzaren inguruan dauden baloreak azaltzen dituzunean, orduan konturatzen zarera, ze jai mota den gau beltza, ze balore jorratzen dituen, eta orduan konturatzen zara gau beltza ez dela Halloween. Hau izan da dena. Animatzen zaituztegu gau beltzaren inguruan gehiago jakitera eta ea ahalik eta herri gehienetan ospatzen den olako ospakizun bat. Joseba, aio, eta gau beltza ospatu. Venga, agur! Agur!